Kaixo ikasle, gogoratu diratzen lehenengo mailan gaudela, lehenengo unitatea azaltzen gauzak, orok du bere neurria. Liburu honek bi osagai ditu, hemen lehenengoan gaude, aurreko bideoan azaldu neban, bai bosgarrena eta bai seigarreneko lehenengo partea, baina pendiente geratu zitzaidan, biribilketen kontua. Orduan bideotze honetan azalduko dana da zelan biribiltzen diren zenbakiak eta baita zelan ordenatzen diren neurriak. Bueno, goazen hurbilketara. Zenbakien hurbilketak. Hau ulertzeko modurik errazena adibidetara jotzea da. Baina, hau azaldu orduko, komentatu behar da, edo esan behar da, biribilketak modu desberdinan egin daitekezala. Esaterako, biribilketak 10netara egiten badire, horrek esan edau, komaren ostean zifra bakarra agertu behar dela. 100netara egiten bada, komaren ostean bi zifra martar agertu beharko dire. Eta bukatzeko do, 1000netara egiten bada, komaren ostean 3 zifra martar jarri beharko dire. Egia da, beste aukera batzut dago zala, baina orokorrean honek dira erabiltzen direnak. Eta gehien bat, bai, zientzaren munduan gehien erabiltzen dena 100netara da. Hau da, komaren ostean 2 zifrara. Bueno, guazen adibidetara. Imaginatu daigun, 3,4 zenbakia dugula. Eta hau, biribildu nahi dugula, 100netara. Bai? Komaren ostean 2 zifrara. Hau da, horrela. Behiratu behar duguna da, urrengo zifra, bat. Bat hau, 5 edo 5 baino handiago bada, 4 bat gehituko diogu. Kasu honetan, ez da, ondorioz, gure zenbaki biribildua, 3,4 izango da. Bigarren adibide honetan, bai, kasu honetan, 10netara biribildu behar da. Ona, behiratzen dugu urrengo zenbakia, 6, 5 baino handiago da, ezta? Bai, ondorioz, bi honeri bat gehitu behar diogu. Kasu honetan, gure zenbaki biribildua 1,3 izango da. Beste adibide honetan, 1000netara biribildu behar da, ondorioz, hau izango da gure zenbakia, eta biratu behar dugu laugarrena, zelakoa da. Laugarrena 5 edo 5 baino handiago da, bai, ondorioz, 3 honeri bat gehitu behar diogu. Gure zenbaki biribildua izango da 1,2, 6, 4. Bai? Erraz eta klabea hemen dago. Bai? 5 edo 5 baino handiagoa da, bat gehitu. 5 baino txikiagoa da, bardin itxi. Eta gero, askotan ordenatzeko garaian, bai, eskatzen dire unitateak ordenatzea. Bai? Hemen 3 ikur erabiltzen dira, bardina, hau da, bardintasunaren ikurra, eta honek esan dagoena da, eskerrekoa eta eskumakoa bardina dela. Kasu honetan, 4 bardina dela 3 gehi bat. Bai? Eta kasu honetan egia da, 3 gehi bat, 4, berdin 4. Hau da, 4 eta 3 gehi bat, baliokidak dira, bardina dira. Gero beste aukera bat da, hau egitea handiagoa, bai? Eta honek esan dagoena da, eskerrean dagoena, eskuman dagoena baino handiagoa dela, eta honek kontrakoa, eskerrekoa, eskumakoa baino txikiagoa dela. Bai? Kasu honetan, adibidez, hemen, esaten da, 4, bai? 2 baino handiagoa dela, edo 5, 12 baino txikiagoa dela. Bai? Eta horrekorrean ikur hauek erabiltzen ditugu, handiago edo txikiago edo ariketaren batean ordenatzeko eskatzen danean. Bai? Ordenatu handitik txikira, edo txikitik handira. Honek dira erabili beharreko ikurrak. Eskerrik asko.